ikusten dezuen bezala, bigarren eskuko azoka bat da, kasu honetan mugikortasun iraunkorrarekin zerikusia duten materialen edo instrumentuen azoka bat, eta ikusten den bezala bizikletak, patineteak, kaskoak, bizikletako zapatillak eta beste hainbat elementu aurkitu ditzakegu. Horretik eta abisatuta daude kartelak eta jarri ditugu, komunikabideetan ere adierazi da, eta lehenengo orduan etorri dira, 9:30 10 bitarte etorri da jendea, beraien materiala bertan uztea, eta 10:00 ordu bata bitarte izango da azoka, eta ordu batetatik ordu bat aterdi bitarte etorriko dira gauzak saltzen utzi dituztenak, etorriko dira edo diruaren bila salduan kasuetan, edo materialaren bila. Eta goizean zer ere seguro dagoela norbait bere bizikleta edo ekartzen duna eta ongietorria izango da baita.